Markaiko nagoaz! Apa? Apa Maji? Apa ini? Apa Unai? Unai? Horko goikoa. Baina, donako elkarrekin konkargera, txapelun. Amore. Zer moduz Markaiko? Ze ikusten da Markaikotik? Venga, guazen ba! Apa, Korrika, venga ya! Apa txapelunak! Aupa mozaiko! Aupa rieskola! Aupa bosbeko iklasik! Ikasleak! Aupa bosbe! Aupa rieskola! Aupa edu! Apa!
etxera noa, bidian gora noa, babeslekura. Emaidatzu gakoa, barrukoa, anitxa Oso ondo, Nara, venga. urratxe zagunen, Ui! ipi Segi aurrera, oso ondo! Anitxaroteko urratxe zagunen, ipi txapa. Eguzkiak irten du, behingoz askeda, neguko Ze moduz? bihotzetik. Nora joan gara gaur? Goazen Ze moduz Borkaiko aldea? erreka aldera, Zer da gehien gustatu zaizuena gaurko irteeratik? etxetik bera, Animalerik ikusi dugu? Ze animali? euriten ondoren, Eta nun zegoen astoa? zeure baratzean, zer Venga, ba, guaz. dagoen. Txiki bada. Euriten ondoren, zeure baratzean, Apa, zazabil, segi. zer dagoen. Apa, nahi. Zure txeragoa, Apa, Irene. bidean goragoa, hasi berrien pozaz. Apa, Magi. Baratza da eder eder, errekaldea ere, munduak badu honik egin dezagun kantuan goxoki. Egin dezagun kantuan goxoki, munduak baitu honik.